UPN. Bueno, ba, gauza bat, eta ez dakit hau inoiz esan dugun, eskerrak gero hemen gure teknikari Maiteak izaten ditugun, alegia Oli Artola eta Lara Madina Beitia. Ze eskerrak haiek egiten duten garbiketa lana podcastaren edizioan. Ze beti gertatzen zaigu sintonia jarria dugun bitartean aritzen garela tartarrean, eta beti ailegatzen da sintoniaren bukaera, eta orduan isiltzen gara derrepentean, baina justo, eta hori esan da, eskerrak ez direla ditzen sintonia jarria dugun bitarte horretan esaten ditugunak. Bueno, bai eta ez, ze noski nire miresmen guztia Oli eta Lararen edizio lanari, baina igual kontatu dezakegu batzuetan iruditu zaigula sintoniaren gainean esaten ditugun gauzak ere bere horretan usteak, hau da, moztu gabe, balukela bere xarma. Baluke xarma, alako, bai, fondoan, hariko bagina bezala, ezakitze aretotan, bai, baluke xarma, baina igual horrelaxe utziko genuela jakinda, hau da, jakinen bagenu, luketela editatuko, akaso neurtuko genuke zer ari garen esaka. Iruitzen zaitu. Abixatu gabe egin barko digute noiz bait. Gero igual bihotzekoak emanen digu aditzerakoan. Bai, ez da, azte azkenetan ja aditu eta ikusitakoan ez dutela kendu. Bueno, ba, bai, edo bestela alako errekopilazio bat egin barko dugu inoiz, ez dakit. Edo akatzekin, edo alako tarte horiek hori da, bai, errekopilazioan. Toma faltxuak, nola bait. Ba, enia dos. Alere, berez usue, uste dut gaur esan dezakogula, ze ari ginen aipatzen sintoniaren bitartean, ez? Ze, ari ginen esaten azken saioa dela gaurkoa, gure bigarren denboraldiko azkena. Bai, eta denboraldiko azkena esan, eta niri gogoratortzen zait, eskolan nintzela, ginela, ikasturteko azken egunek, beti zuten zerbait, niretzat behintzat alako, ezakit, berezia, eta esanen nuke aldebikoa. Edo, ez zuri ez beltzez, izaten zuten poza, haundia, zeinik bai, desiatzen nuen fuerte, udaren iritsiera hori, oporrak aurrean, eta baina ez pentsa ze, alako zimiko txikitxo bat ere, bazen, ezakit pena ditu, baina, ai, alako, ai, ai. Eta gaur ere horrela. Bai, gaur ere olaxe. Balantzan ezakit zerkira baziko luken, ez dut esango, baina zimiko txiki bat behintzat badut horre. Eskolan ongi zinen seinale eta orain ere hori ari bazara sentitzen, ba seinale ona. Alere ni ere olako orduritasun puntu batekin etorri naiz gaur. Baina, bueno, ez gara hasiko agurrekin, hasi baino lanago. Ez, degia da hori dugula askotan akatsa, ni, bueno, pentsatzen, baino azkarragoan ez izketan. Eta jasten naiz, agurtzen ez. Oraindik ezkoaz, jakina ez ez. Bada gauza bat, por cierto, oso gaizki egin duguna, ze azken eguna da eta ez dugu ekarri merendurik. Eta gainera hauxue, okerez banaiz zuzendu, ze igual gaizki dut oroitzapena, baina uste dut orain dela urte betera ez genuela ekarri. Oso gaizki. Ez genuen ekarri, hemengoek zer dio. Ez genuen ekarri, gero gia da atera ginela, hartu genuela hor nonbait beste deus, baina berriz gaizki ez dugu ikasten. Bai, zerbait egin beharko dugu, baina nik aldarrikatu nahi dut gauzak ospatu ere egin behar direla, eh? Gauzak ospatu behar direla. Bueno, ba, deitu, ez dut ez tapai da hori saiestu nahi, zeizetez oso ados nago, ospatu behar dira, baina txakane, ez dakit nahi gabe do nahi ta, baina justo sartu duzu gaurko itz gakoetako bat, ez? Ala esaten zaio, ez? Artikuluetan, ikerketetan, itz gako, klu hor, edo nena esaten zaio, ez da? Ba, gure artikulu bat balitz, ospatu hitza, litzateke bat, eta esan duzu, ja. Gaurko saioa, diozu. Gaurko saioan, bai, azkena dugulako, hori ere ospatu beharko dugu igual, bueno. Eta aparte, baita edukiagatik ere, ospakizunetik. Bai, izan daiteke. Baina, bueno, edukiaz ari bagara, beste izgako batzuk ere gonen dira. Itxoin, utzi datzu gidoia begiratzen, besteren bat aipatzeko. Ateratzeko orain, hitzgako bai, gehiago. Bueno, igual bat izan daiteke aldarrikatu. Adibidez. Bai, aldarrikatu, bai ona da, aldarrikatu bai, baina egia da guk kasik aldiro sargenezakela aldarrikatu itzkako ja, bueno, bezala, beti gabiltza ala beharzeta nahi ta aldarrikatzen ez, beste bat, ian, Beste bat, gehiago, bale, ba, ber, zehatzagoak nahi baldin badituzu, esan genezake agian genero disidentziak, oso zehatzera joan zara, bai, egia da. Ja. Agian gehiegi. Ez, bueno, itzgakoak hori dira, ez dira, bai. Pistak baizik eta itzgakoak, bale, ados. Seksua eskapena. Hori ere oso zehatz eta oso bueno, egokia. Bueno, edo zabalagon bat nahi baduzu. Ez, ongi. Kolektiboa.
kolektiboa ere bai. Osa, nik ere, atrako ditut nik batzuk, edo bai, batzuk bestaren bat. Hau, ekin ustut nahiko argi gelditzen dela non igoazen, baina benga bota bestaren vale. bat, eta sartuko gara mamian. Ba, nik, banuke borroka, mm-hmm. banuke, eta honek igual despistatuko du, baina ezain beste, gorrotoa ere badut, mm-hmm. bai. Ola kurritzen zait, eta beste bat, terf siglak. Ere, ba oso, ekar genitzake. Bai, oso egokiak. Besteak beste. Uxue, eta... Uxue, beste bat. Beste bat, eta honekin bai. Honekin bai, ja, pista gutxi. Arrotasuna, izan bai. Daiteke. Bai, oso ongi datorkigu hori, gure gaurko gaira pasatzeko. Eta gainera, arro izen ondoari begira aritu naiz egun batzuk lehenago, eta esango dizut, hiru definizioa dobela euskaltzaindiaren hiztegian, ekarri nahi nituen, ez galdetu zergatik, bat alitzateke, arro, antustez betea, adjektibo mm-hmm. bezala, izan daitekena arroputz edo ez, mm-hmm. alegia. Beste bat zen aditz laguna zerbait arrokeria egitea, eta horrek kutsu negatiboa, baina bazen hirugarren bat zioena zela bidezko arrotasunez aritzea. Ba hori agian gehien gustatzen zaiguna, ez? Gehien gustatzen zaiguna. Bai, eta esan didazu, bai, egokia zela, mila esker, ala da. Ze ekaina betean gaude, eta jakinen duzuen bezala, aurki ekainaren 28an LGTBIQ+ komunitatearen nazioarteko eguna izanen da, edo LGTBIQ+ arrotasunaren eguna, ez da askotan aditzen dugu izen horrekin. Eta urtero bezala, mugimenduak askotariko mobilizazioak eginen ditu Euskal Herri osoan, baita Euskal Herritik kanpo ere, jakina, baina, seguruenik, aurten ere argi ikusiko da, arrotasuna ulertzeko bi eredu daudela, ez? Bi eredu, eta igual badu zerbait esan dugunetik, edo are eta gehiago, bi eredu gutxienez eta oso diferenteak gainera. Bai, eta ikusiko dugula esan duzu, baina dagoeneko eguna iritsi aurretik ikusten ari gara hori, ez zaizu iruditzen? Bai, ez da beharrezkoa, 28ra itxoitea ja ikusten ari gara, bai. Ze kaina heltzen da, eta nola esan, ba, batean gure inguruko paisaian alako aldaketa gertatzen da. Ez dakit, adibidez, instituzioetako eraikinetako leioetan ostadar banderak ikusten hasten gara. Enpresek LGTBI friendly zigilua jartzen dute bat batean, edo ez dakit, politikariek koloretako txapa jartzen dute. Eta dagoeneko gainera ez denez mugatzen, bueno, aldarrikapen egun hau, edo egun hau ez denez mugatzen 28ra, are eta lehenagotik, bai, hasten dira, hau, guzia egiten, Pride hilabetea ospatzen dute, ez da, hilabete osora zabaltzen da, eta Pride ospatu, eta modu batera, gainera. Hori da, bai, arrotasunaren hilabetea ospatzen dute, baina kasu honetan Pride-az ari gara gehiago, bai, alere ekaina bukatu eta listo, aski. Bai, eta horregatik guk gogorarazi nahi dugu badaezpada ere berez ekainaren 28an bueno, egiten ospatzen antolatzen dela egun hau. 1969ko ekainaren 28an LGTBI talde batek esan zuelako aski zela, kolektiboak pairatzen zuen errepresioaren aurrean aski zela, eta New Yorkeko Stonewall tabernan abiatu ziren istiluek ezarri zuten mugarri hori. Eta historikoki LGTBI mugimenduaren kontrako indarkeriaren aurkako eta haien eskubideen aldeko aldarrikapen eta borroka eguna izan da. Eta hori komeni da gogoraraztea. Baina gerikoa da bai, urteekin erakunde eta enpresa pribatu batzuek merkatu nitxo bat aurkitu dutela hemen ere, eta gurean ere gertatzen da, ez da, kanpoko kontu bat. Bai, ongi esan duzu, gurean ere gertatzen da. Ze egunotan, hain zuzen ere, Bilbao Bizkaia arro jaialdia egiten ari dira Bilbon, Hortzadar LGTB elkarteak antolaturik, ekainaren 14an hasi eta 23 arte iraunen du, eta aurreko urteetan bezala, oraingoan ere kritika gogorrak jaso ditu jaialdiak LGTBIQ+ mugimenduaren partetik. Adibidez, egan Euskal Herriko sexu askapenerako mugimenduak herritarrei dei egin die jaialdiari boikot egitera, mugimenduaren aldarrikapenak eta arazo historikoak merkantilizatzen dituelako. Zehaztu dutenez, Eusko Jaurlaritzak, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Bilboko Udalak 400.000 euro inguru eman dizkiete jaialdiaren antolatzaileei 2019tik iaz arte, eta programa Bilboko Udaleko Turismo Sailak diseinatu du. Diotenez, gainera, Hortzadar LGTB elkartea da, diru laguntza publikoien onuradun bakarra eta EAJ-aren gertukoa da. Eta egamek ez ezik, Bizkaiko E28ko ordinadorak eta ozen kolektiboak ere gogor kritikatu dute jaialdia, esan dute jaialdiaren xedea beren borroka instrumentalizatzea dela, eta atzean etekin ekonomikoa eta politikoa dagoela, hain justu, hau da, merkantilizazioa helburua.
eta aferaz gehiago jakiteko gurekin dugu telefonoaren ariaren beste aldean Ozen kolektiboko kide B Macias, ongi etorri Berri FM-era B. Kaixo, mila esker, ba bueno, gonbidatzagatik eta guztiagatik egia esan. Zuri mila esker. Ekainaren bian, E28 Bizkaiko koordinadoraren isa, hau da Twitter sare sozialeko kontuak irudi bat zabaldu zuen, be, eta erreparatu genion, eta irudi hartan ikus genezaken Bilbao Bizkaia Arro jaialdiaren logotipoa kolorez osatutako borobil bat, diana bat balitz bezala jarrita, gezi bat sartuta zuela, eta hitz batzuk ere irakurzitezkeen, ez da, eta hitz horietako bat adibidez, arroputz. Eta jarraian, hainbat aldarrikapen besteak beste, Praideko argitxoek ezaitzatela itxutu, erresistentzia gara ez erreklamo, edo turismo friendlyak auzoa saltzen du, alegia. Eta honekin guztiarekin gogor kritikatu duzue beraz jaialdi hau, baina zaldu ikustu favorez argi izan dezagun, zein da zuen iritziz jaialdi honen helburua eta zer dakar Bilbon horrelako egitasmo bat egiteak? Ba, bueno, badaramagu azkenengo esango nuke 5-6 urte ba Pride honen aurka ba boikotara deitzen koordinadorak ta hor gauden bai norbanako zein taldeok ba ikuspegi antikapitalista batetik egiten dugu gure militantzia eta hortaz olako egitasmo baten aurrean ba ezberdintasun edo ezberdintasun batzuk ditugu ez ta guretzat olako festivala sortzeak edo lakoak bi helburu izango zituen, ez? Alde batetik helburu politiko bat, zeinetan ba bueno, orain da on alderria, baina bueno, beste alderdi politiko batek egingo balu beselak ataratzen du olako fatxada ba irekiera duen fatxada bat edola progresismoaren fatxada ta bueno alde batera uzten ditugu gure benetako beharrak, ez? Ta gero bestetik askotan sortzen dana ondorio bezala da, ba bueno, sortzen diran militantzia esparruak edola despolitizatzen dituela, ez? Ze azkenean holako festivaletan edo jai giroetan edo alde batera uzten da ba gure borroka eta gure beharrak, ez? Ta gero bebai badau ba helburu ekonomiko bat azkenengo urteetan diru publikotik uste diala 400.000 euro eman diala udaletxetik zein Bizkaiko Foru Aldunditik eta gainera izan da ba bueno turismo sailetik ozio sailetik holako festival bat sortzea bai hiriburuan zein Bizkaiko beste hainbat hirietan bai azkenengo urteetan. Orduan hori azkenean honen helburua bada gure ez bakarri gure beharrak alde batera uztea baizik eta bebai ba Bilbo eta beste hiri batzuei ba olako fatxada progresista bat emotea eta guri gertatzen zaizkigun gauzak ba bueno alde batera uztea. Fatxada diozu eta hain justu jaialdiaren helburu nagusietako bat pinkwashing edo garbiketa arrosa egitea dela salatu duzue, alegia bere irudia garbitzeko marketing estrategia bat dela funtsean. Berez pinkwashinga aipatu eta guri zuzenean etortzen zaigu burura Israel. Ze lehendik ere, baina azken hilabeteetan bereziki salatu da Israelek garbiketa arrosa egiten duela bere bortizkeria eta krimenak estaltzeko helburuz eta segurenik hori da jokabide horren adibiderik lazgarriena noski, baina gurean ere aurkitu dezakegu pinkwashinga ikusten denez. Beraz, nola baliatzen dute kasu honetan Bilbo Bizkaia Arro jaialdia, baina baitantzeko ekitaldiak ere zentzu horretan? Bai, esatea, pinkwashinga hitza izate sortu intzala Israelek egiten zuen fenomeno horri, ez? Esatez, bueno, zilegitasun bat bilatuz bere proiektu genozidai, esanez, ba, bueno, irekiera bat sortzen zala, irekiera politiko horren barruan, ba, barbaroien artean, ba, LGTB pertsonak libre izango zidan estatu bat sortuko zutela edo sarriko zutela, ez? Orduan, bai oso lotura estua duela, baino esatea ba hemen be bai holakoa gertatzen diala
beste modu baten, baino ez diala bakarrik LGTB mugimendu dan, mugimendu transmaribiboian gertatzen basa, bakarrik, pentsatu dezakegu feminismoarekin gertatzen den gauza bera, ba nola saltzen dan askotan martxoak 8an inguruan, edo azaroak 25an inguruan, ba instituzioek nola ataratzen dute, bueno, aurpegia eta bularra, eta gero ba bueno urte osoan zehar ba gure beharrak ba berriro ere alde batera uzten dituzte, ez da gero bebai ba bueno guretzat oso garrantzitsua da esatea ba ez direla gauza hauek gure izenean egingo, ez diogu ez zilegitasunarik emango Israeli, baino bez gure izena hartzen duten alderdi politiko instituzioei badakigulako gure borrokadan helburua kapitalismotik kanpo geratu behar dala, eta ez dala bakarrik gure askatasuna, guk ez dugu bakarrik gure askatasuna bilatzen, baizik eta ba bueno, langile klase osoaren askatasuna lortzeko ba beste pertsona askorekin ba bueno eskutik hartu beharko gehala, ez borroka hortan, ta ez hainbeste Bilbao Bizkaia arrok zein instituzioek egiten ari diren bezala, ba enpresekin eta edabideekin ba lotura hoiek sortuz, seguretzat ez digu inolako ez gara obera jungo horregaz, ez modu baten ez besten, ordun ba hoi salatu eta gure bideak sortu eta firmo mantentzea daukagu helburu, ez? Helburu horrekin eta enjustu ere edozein kasutan iritsiko baita ekainaren 28a eta merkantilizazio eta garbiketa saiakera gora bera egonen direlako, jakina da LGTBIQ+ mugimendua kalera aterako da beste behin eta manifestazioak eginen dira Euskal Herri osoan. Hortaz, horregatik zein da egun honen ekainaren 28aren funtzioa zuen ustez eta zeintzuk izanen dira aurtengo aldarrikapen nagusiak? Ba guretzat urtez urte ateratzen garenen alde batetik ba beti mantentzen dugu gure indar antikapitalista hoi ez sei izatez esan behar dugu Bilbon baino gehien bat hiriburu guztietan orain dela urte asko 40-50 urte baino gehiagotik mania izan dela, mani autu antikapitalista izan dula betik, ez dala olako festival baten barruan egon, ordu noi alde batetik, bebai gure memoria historikoa aldarrikatzea ez, esatea ba ez dala ezer berri, beste leku askotan egon garala borrokan ebai, eta gero aurten guretzat ba, noski ardura sentitzen dugu, erantzukizuna daukagu Palestinako herrialdearekin, eta hortaz aurtengo leloa izango da genozidioan harrotasunik ez, harrotasuna askapenerako borroka kolektiboa dela, eta bat egiten dugu Queer Coalition for Palestine, dela Palestinako queer pertsonen, transmaribegoio pertsonen talde eta zare bat, Europa eta mundu osoan zehar zabaltzen dana, eta horrekin batera ba guretzat erantzukizun horri aurrera eginez, esaten diogu ba gure askatasuna lortzeko badakigula askatasun hori ez dugula lortuko Palestina libre dener arte, eta hortaz hori izango da gure irizpidea edo gure lema eta gure gaia. Hori esan da, bete daitezela kaleak aldarri horiekin, LGTBIQ+ mugimenduko aldarriekin, queer jendearen eskubideen aldeko aldarriekin eta Palestinaren aldekoekin. Eskerrik asko betarte hau ateratzeagatik, gai honi buruz solastatzeko, esker mila, eta ongi zer. Mi esker zuei, mi esker. Agur. Berria FM. Berriako podcasten gisa. Berria FM. Aldarrikapenerako eta borrokarako sortutako egunekin gertatzen denak emanen luke analisi sakona egiteko, ez? Esan nahi dut, nola saiatzen diren ekainaren 28aren moduko egunei etekin ateratzen. Bai, eta gainera, 28 aipatu duzu orain, baina jakina ez da salbuespena, ez da hortara mugatzen, askotarikokin gertatzen da hori, orokorrean ez da aldarrikapenekin eta borrokekin
gertatzen da hori etekina atera naia. Bai, bai, egia da. Alere, nazioarteko egunen kontuarekin esan behar dut nik behintzat kontraesanak izaten dituela, ze bapatean martxoa iristen da eta mundu guztia ari da emakumez eta feminismoa zitze egiten, ekaina iristen da eta bapatean LGTBIQ plus kolektiboari begiratzen diogu eta bar, eta bueno, hortaz batzuetan ez dut argi zein den jokabiderik egokiena, hori aitortu behar dut. Nik ere zalantzak, ze, klaro, kezka horrek ez dezala bultzatu deus ez esatea, ez da, nahi dut egin, bueno, nola egin, igual hori da gakoa, baina bai, zalantzak ditut eta are gehiago, ba, kanpotik ari garenean jartzen borroka horiei begira da, bueno, ze, kasu honetan adibidez, kolektibo horren parte izan gabe, ari gara, honi buruz, eta, bueno, ba, zalantza horiekin ez da, nola egin, baina, bueno, saiatuta, behintzat, baina uste dut, badela dena den, ba, egun hauek baliatzea modu bat, aldarrikapen horiek ozentzeko borroka horiei, bueno, ahotsa emateko aldiro diogun bezala, ezta. Eta ikasteko ere bai, ikasteko bai, ere bai digute. Bai, eta egia da bestela beste batzuek hartzen dituztela bozgorailuak eta titularrak eta bueno, hori ere ez dugu nahi. Bai, ez dugun ez nahi beste batzuek hartzea mikrofonoak, bozgorailuak, guk hartuko dugu tartetxo hau LGTBIQ+ borroka hitz egiteko. Ez bakarrik, gurekin ditugulako hain zuzen, Iruñeko E28 plataformako bikide, gurekin ditugu Maite Morales eta Ainhoa Hierbe, ongi etorri eta mila esker hemen izateagatik. Kaixo. Ongi etorri bikote, plazera da zuek hemen izatea. Eta oraintxe komentatzen ari ginenaren bidetik, asteko nahi genizuek egaldetu, ezain beste, bueno, nola jasotzen duten ona etortzeko proposamena, ze, bueno, bentsat dagoeneko badakigu esan zen dutela baietz. Baina bai, ba, pixkat ze sentipen duzuen LGTBIQ plus mugimenduak hilabete honetan jasotzen duen arretari dagokionez. Bueno, ba, pixkat zuek lehenagotik aipatu duzuen bezala ez, sentimendu nagusi bat izaten da, ekaina bitarten, ba, etzaiola pena sarretai jartzen, eta ekainan, ba, paten, ba, leku guztietan itziten dala honen ingurun, ez? Eta gautza beha ere sentitu genuen adibidez, maiatzan, 17 antolatu genuen manifestazionaria, eta, bueno, naiz eta aitortu plataforma berez sortzen dan, edo bi data horiek ospatzeko, ba, pixka taratago juneko genuke ez, eta aldarrikapena pixka luzatu, bueno, edo arreta jarri urte osoko lanketa baten. Eta pixkat hori, ezakit Maite. Bai, osea, plataforma berrez antolatze ditu maiatzak 17 eguna, LGTBIfobiaren kontrako eguna, eta gero ekainen ditu gauzak. Baino, bai, iruditzen zaigula garrantzitsua, pues, horretaz gain aldarrikatzea zebado de beste egun batzuk, eta ikusten genuen ere bai, urtean zehar LGTBI kolektiboak badituela arazoak, ez dela bakarrik ekainen gertatzen den gauza bat, baizik eta urtean zehar behar ditugula espazioak aldarrikatu, eta bai, kolektiboak berat behar dituela beste motatako gauza batzuk. Eta ekainari dagokionean, pues, igual pinguaxinak dauka guretzako pues, garrantzi pilo bat, ze eske askotan enpresek o instituzuek berek hartze dute gure aldarria eta eramete dute bere lekura aprobetsatzeko. Bai, aurpegi garbiketa bat egiteko ez, lehen aipatu dugu baita ere. Bai, eta gainera hori genioen ez da, eta akaso hau bada guk kazetariok alegia gure teilatura harriak botatzea, baina gila da elkarrizketak orain planteatzen direla, ez da, ekaina planteatzen dira, solasaldiak, eta horregatik baitortuko dugu, solasaldi hau ere ekainan egiten ari gara. Beraz guk, atera beharko ditugu ere gure ondorioak. Baina zuk diozunez, zuriketarena eta bai enpresek eta baita bestelakoek ere, ni fijatu naiz, reparatu diot azken egun hauetan, Googleen sartu, Google, bezalako enpresa handi bat, Googleen sartuta Pride Month edo dozen bilaketa egin eta konfetiak ateratzen dira koloretakoak, osea, adibide, bueno, adibide tonto bat da, baina bai, zuriketaren parte, pinkuxinaren parte, akaso gero, ba, egia da erreparatuko diogula. Hoiei ere eta nik bai nahi nukela beste apunte batekin solasaldiari sakon-sakonen heldu aurretik, eta esan nahi nuke ez da zuen eta ez da kolektiboko kideen zeregina ez bete beharra ondokoak ezitzea, ez, hartzen duzuelako jakina hotsa eta esplikatu beharra, baina kaso, bueno, ba, nekeza da ez, ardura hori ere zeuen gainean jartzea, baina nik horregatik nahiko nuke aitortu hori esanik ere, banatorrela bagatozela ez, aipatzen genuen bezala lezioak ikastera, eta barkamenak aldez aurretik, inori entzule txirriatzen baldin badio gugi digun zerbaitek. Horta ere, ze, bazterrera begiratu beharra aldarrikatzen dugu askotan, baina genioen bezala bazterrera begiratzen dugu askotan zentrotik, beraz. Hori esan da, besterik gabe hori nahi nuen abisatu, bai zuei eta baita entzulei ere. Hori esan da, orain bai, listo.
Eta dena den aurkeztu zaituzte gu motz-motzean, baina kaso komeni da zertxobait zehaztea edo esplikatzea zertan zareten gaur egun murgilduta ekainak 28 plataforman zabiltzate, esan dugunez, baina horrez gain beste kolektibo zehatzagoren batean ere aritzen zarete. Bueno, ni 15 urtetatik nago ezitzaile bezala auzoan. Netzako da como perfil garrantzitsu bat eta ere bai hezkuntza arloan dago, naiz ezitzaile komunitarioa errotxapean. Orduan pues egoten naiz aurrekin eta gazteekin. Orduan netzako hori ere bai da militantzia egiten dugu lan pues auzoan prebentzio egiten eta lanketa egiten. Bai, eta nik plataformaz gain militatu bere horretan ez dut beste inon militatzen, bueno, ez hitzaia naiz, ez, ikastetxe baten egiten den lan. Eta, bueno, ba, zorionez nik ere gaztetan edo gaztea jotan, ez nun behar izan aldarrikopen hori edo, ez dakit, ba, nire ingurun aldetik babes osoa izan ulako. Baina bai, atzerri neon nintzen bizitzen, eta nire identitatea izkutun izan behar izan un urte askotan, eta Iruña etorri nintzenen, ba, aldarrikatzeko, ez, behar hori edo sentitu nuen, eta hortik hasi nintzen militatzen, orduan, ba, bakean nahiko berri honetan. Mm-hmm. Bueno, ta ni horretaz gain sexologo naiz, orduan, pues, lanean bertan ere, bai, pues, beti dago aldarrikapena, ze tailer guztietan saltze ditut, pues, gai hau ezen eretzako ezin da landu sexualitatean, niztasunaren gaia jorratu gabe, orduan, pues, hori, bai. Erki. Edo nola ere, batak, bueno, nork berean, jarrutan duzue bai, baina bilduri zarete momentu honetan ekainako 28, E28, ez dakit nola esamarko esaten duzuen normalean, E28, bueno, plataforman bilduta, eta nik uste lanpetuta ibiliko zarete, azken asteotan, ez dakit, zertzela da bat ematerik dagoen, egia da, hau, bueno, toki askotako jendeak adituko du, baina Nafarroako E28 zaretelarik, zertzela da batzuk, ez dakit egitaragoan, edo azken asteotako lanari dagokionez, zer duzu esku artean alako ez, lana edukitzeko jakina. Bai, bueno, aina komentatu duen bezala, guk printzipioz elkartzen gara maiatza antolatzeko eta ekaina antolatzeko, baina gure ideia da igual luzatzea urte osora. Orduan maiatzan egin genuen 17an manifestaldia eta autodefentsa tailer bat LGTBI kolektiborako, eta gero pues, ekainen komentatu duzun bezala, pues, astero izan ditugu gauzak pues, tailerrak egin ditugu, manifestaldia izango dugu 28an. Nik gaineratu nahiko nuke, igual pixkat aurtengo egitaraue oparo xamarra atera zaigula azkenen, eta nik ustet badaukela hausnarketatik eta gozagarritik, ez? Eta bi gauzak bildu ditugula, edo saiatu gala biltzen, eta nolabait ere kolektiboko adar desberdinak edo jorratu nahi izan ditugula, bueno, ez desberdinak, asko daolako, ez? Eta lehen zuek esan dezuen bezala ere, irutze zaitik gure aldetik zintzoa dara itortzea, gu ere disidentzian barrun ez diala hain baztertuk, ez? Orduan, bueno, hortik ere, ba, askotan ere gure ikuspegi kanpotik gelditzen dira kolektibon barruko hainbat errealitate ere, eta urten adibidez, ba hori, Palestinan inguruko adibidez, bai, txarla bat izango deu, itzaldi bat, Miss Maior liburuna aurkezpena, aste honetan, gauza hauek. Gero, bifobia, bisexualitatea eta bifobia, datorren astean. Boio bertso saio bat ere bai izan dugu. Eta... Eta, bueno, dena den, egitaraua, ikusgarri... gure sare sozialetan. Osongiba... Espamerako ere balio du, ez? Espamerako bai, alakoak balin baira, bai eta bai. Beraz. Beraz nahi duenak hori zanen du egitarau osoa, eta agenda bete-betea. Baina, bueno, esan dugun bezala, azken finean, ekainan agenda guztiak olako kontuekin beteta daude, eta komunikabideak, sare sozialak eta paretak, ba bueno, hortza darrez eta konfetiz betetzen direla esan dugu lehen ere, baina guk ez genuke nahi konfeti horiek errealitatea estaltzea, horregatik lehendik edo orain tarte batez behintzat alde ilunenari ere erreparatuko diogu. Izan ere azkenaldian irudipena da hetero arautik aldentzen zaretenen kontrako erasoen gorakada bat izaten ari dela, eta irudipena diogu besteak beste badakigulako gertatzen direnen gutxi batzuen berri izaten dugula soilik, portzantajei txiki-txiki batzuena. Alere azkenaldian lerroburuetan azaldu zaizkigun gertakari, alegia eraso hoietako batzuk gogora ekartzeagatik, adibidez, Iruñan berriki bi gizon atxilotu dituzte, eraso homofobo batengatik, eta eraso fisiko ezarago Iruñan ere hortzadar koloreko banku bat erauzi eta ibaira jaurti dute,
pintala LGTBI fobikoak egin dituzte atarratzeko prefosta elkartean eta Arizkunrok jaialdian, eta jaso dugun azken albistea da eraso homofobo bat salatu dutela Errazilgo festetan. Eta esan bezala hauek adibide batzuk baino ez dira, beraz galdetu nahi genizueke kolektiboaren barruan eginda alako diagnostikorik antzematen duzu erasoen gorakada bat, eta alabada zer motatako erasoak dira gehien ugaritu direnak. Bueno, gure ustez erasoen gorakada bat baino, erasok beti izan die, aldatu dan kontue da gehiago ikusgarri egiten diela, ez, eta gaur egun salatu egiten diela. Orduan, hori, gaur egun arte ikusezin izan dien egoerak, gaur egun ikusten ditugula, eta dena den zuek esan dezuen modun oso portzentai bajun, ez? Hoiek die salatzeko ausardia izan dutenak, edo aukera izan dutenak ere, eta zenbat ez ote dien gelituko oraindik isilpen, ez? Orduan, gure lehenengo hausnarketa pixkat hori da. Hor ere, arreta ez galtzea eta pentsatzea hori dala da on bakarra edo gorakada. Gure ustez gorakada indona izan da, gorroto diskurtsok. Bai, eta baldintzak daudela igual denuntzia jartzeko, ez, pues orain badago 028 deitzeko eta bisatzeko, Iruñan ere bai dago observatorio moduko bat, eta hor baldin badago erasoren bat. Orduan ikustut ez dela gorakada baizik, eta orain badago igual babes sozial txiki bat. Bai, nik apunte bat horren inguruan, ze izan ginen kuskuseatzen pixkat ia ze portzentaje den, alegia erasoen ze portzentaje den gero islatzen dena datuetan, edo zenbat gelditzen den ezkutuan, eta ezin da jakin alako datuak, bueno, ateratzea oso zaila da, baina bai ikusi genuela bat behintzat Espainiako Berdintasun Ministerioarena, beraz, bueno, beren territorioari begirateratakoa, baina pentsatuta kaso lagunduko digula zerbait imaginatzen zioten, LGTBI komunitatearen kontrako delituen soilik 120 salatzen direla. Igual gutxiago dira, eh? Esan nahi dut, hori datu bat da, eta adibide bat besterik ez. Geroz eta gehiago salatu arren, oraindik oso bueno, gutxi direla. Hogeia balin badugu. Jakiten diren kasuak. Baina bai patu duzuzuk bai, gorroto delituen gorakada hori bai, ikusten duzuela, bueno, beste ondoriotako bat hori bai ikusten duzuela. Osa, gorroto delitue lotuta gorroto diskurtxokin, ez? Da, bai, eta hori esan dut, bai. Bai, horren gorakada bai, ze horrek azkenen, batez ere, instituzio aldetik edo, bueno, instituzio aldetik baino, eskuin muturren gorakadak, ez, hori da eragindon gauzetako bat. Orduan, hor, bueno, nolabait bidea irekitzen bazaio instituzio aldetik horrelako diskurtsok eraikitzeko publikoki inolako ondorioi gabe, ez, zabaltzeko, ba gero zeskatuko diogu herritar bati, ez? Orduan, bueno, hori bai ikusten dugu adibidez, fokoa gehiago horretan jartzen dugu. Bai, eta eraso marruan pues, askotan aipatzen dira ikusgarriak direna, baina badaude beste batzuk pues, egunerokotasuan gertatzen direna, pues, medikura joatea eta gian pues, transbaldimazara ezaituzte kontutan izaten berdin, o bisexuala o best boiera marika ezaten bazara itesen gai horrekin pues, prejuzio pilo bat egoten dira. Orduan, pues, ere bai aipatzea egunerokotasunean ere bai da olako erasoak ez diren hainbeste ikusten eta gero ez ditugu espazioak olakoak aipatzeko. Eta kaso igual ez dakit alako erasoak direnean ere salatzeko, oza, norberak alako erasoen biktima izanik izango dituen, berak propio, inkluso ez, lotxa handiagoa edo bere burua frenatuko ote duen alakoak salatzera, hori ere igual gerta daiteke, hain garbi eraso bezala identifikatzen ez diren horietan, igual zailagoa da oraindik ere salatzea, ez dakit, eh? Bai, guztiz, nik uste bai ez, hor ere askotan, hori ez dugu garbi izaten, eraso bat ez dela garbi fisikoa, ez? Horren aurretik ere mila modutakoa izan daikela, eta hor nola mugatu zerrin horren aurren, ez? Sinistuko naute, ez? Noa jun ere, ez? Osa, askotan ere nik ustet baliabide horiek ez ditugula ondo ezagutzen, eta hor, ba hor gelditzen diela, ez? Eta eraso fisiko bat jasan baduzu, lehenagotik jaso dituzu beste motatako eraso pilo bat, eta batzutan, pues, iristen zarenean momentu horretara agian ja dituzu como bizkarrean jasotako eraso asko. Dena dela aipaturik gorroto diskursoen gorakada eta, bueno, izan daiteke lan neurri batean eskun muturraren goraldiarekin lotua hori ere, behitu horri buruz hausnartzen jarrita, gogora etorri zaizkigu justo Angela Davisek berriki Bartzelonan egindako adierazpen batzuk, eta ekarri ditugu ona plazaratzeko, eta berak alaxe zioen kakotxak zabaluta. Uste algenuen atea ireki eta ongi etorria emango zigutela? Batzuetan ezkara ohartzen haien erreakzioa gure boterearen neurrikoa dela. Gure borroken garrantzia adierazten digu. Aitortzen zuen Angela Davisek nekagarria dela, hori aitortzen zuen, baina aipatzen zuen ez etxitzea beste aukerarik ez dagoela, ez ezin garela etxitu alakoen aurrean, eta beste adierazpen hau ere bota zuen.
haiek egin behar dutena egiten ari dira, eta gure ardura da haiek baino botere handiagoa eraikitzea, mugimendu sendoagoak eta haiek baino jende gehiago biltzea. Alegia eta hau plazaratu ondotik kontua zera litzateke edo galdera. Erasoak beraz izan daitezke hori ere, hau da, LGTBI komunitatearen ahalduntzeari egineko erresistentzia modu bat izan daitezke, halako gorroto diskursoen ezakitu garitzea izan daiteke hori, edo goraldi izan daiteke erresistentzia horri kontra egiteko modu bat. Nik uste dute erresistentzia mota horiek beti sortzen dira gizarte, gizarteko alor guztitan, ez? Zenbait eta aurreagoin, orduan bortitzago datorkizu erantzun, ez? Eta nik uste dazkenen kolektibo barrun biltzen dela aniztasuna handie. Eta boterei komunitzaiona da homogeneitate bat kontrolpen izango dona. Eta azkenen kolektibok biltzen dona da jende oso anitze eta guzti horiek saretuz gero indarra da bikoitza, hirukoitza, ez? Eta hori kontrolpen izatea oso zaie da. Eta ausnartzen duen jendea kontrolpen izatea oso zaie da. Orduan komeni da hori apurtzea barrutik, aniztasun hori nolabait sakabanatzea, eta horregatik ere, bizigan modun, ez? Eta pasa behar du gure denbora, lan baten, burue okupatuta 11 kontutan, ezin borroka hauei eusteko, ez? Eta nik uste, baietz, argi eta garbi, dala erantzun bat. Iruditzen zait, bai erresistentzia edo erreakzio horrek, bai Uxuek irakurri berri dituen Angela Davisen hitz horiek, klabe garrantzitsu bat ematen digutela, eta da borrokaren garrantzia adierazten dutela. Eta guk, hain zuzen, beltzari bakarrik ez, alde baikorragoari ere nahi diogu erreparatu gaur, borrokaren balioari. Hortaz, hasteko zerunetan dago egun LGTBI mugimendua Euskal Herrian, edo zuek jakina zuen esparruari begiratuta hemen nola ikusten duzue une honetan. Bueno, Iruinan behintzat asanbladan aurten gaude jende pillo bat, iaztik konparatuta eta badago jendea prest. Orduan behintzat Iruinan plataforman gaude nahiko pozik aurten. Nik uste mugimenduk badijoztela apurtzen die, bersortzen die, eta horrekin adibidez, Nafarron ere Maitek esan duen bezala, plataforma bea daukeu, baina horrez gain ere gaur egun badaude beste hainbeste erakunde, ez? Eta Iruinan adibidez, Naizen erakundea dago, eta horrez gain ere adibidez Fenix migratuk hartzen dituna, kolektiboko migratuk barne hartzen ditula, eta orain ere Iruñatik kanpo ere badie beste landa eremun sortzen nahi dien beste kolektibo batzuk, ez? Orduan, nik uste Nafarroa badala oso leku oparoa. Eta ni adibidez erkidegokoa izan da, aldaketa asko sumatzen dut ere, handik honea. Eta esango nuke bertan ere probintziaz probintzia asko aldatzen dela. Osa ez dala gauza bea Bizkaian egotea, Gipuzkoan egotea, Araban edo Nafarroan, ez? Eta nik ustet hori ere badala pixka, bizidezun testu inguru horri eman behar diozun erantzunen araberakoa, ez? Eta hori. Baina nik esango nuke Nafarroan... Aldundua daola, guztiz. Bai. Ze hori, nik uste testu inguru desberdin askoi erantzune emateko aukera da hola, zakit. Gero egia da, aipatzen ditugula, osaiatzen gara dela aipatzen siglak alik eta osoen, hau da, LGTBIQ+, bai? Eta sigla horiek aipatzen ditugunean, jakina badakigu sigla horien atzean direla, askotariko identitateak, orientazioak, disidentziak, gorputzak, izateak, ez da? Anistasunaren isla dira. Ala labur bilduz. Dena dela, saretzeko orduan, eta ipatu duzu gainera, hainoa, ez da, kontrako horiek edo gorroto dauten horiek nahi dutela sare homogeneo bat, baina orokorrean nahi dutela gizarte homogeneo bat, hemen aniztasun bat dago bildu da sigla horien partean. Dena dela, saretzeko orduan, zen neurritan zaizue, igual esperientziak erakutsita, zaizue importante zuen ustez, adar bakoitzak ere, alegia, letretara mugatuko bagina, ez dut mugatu nahi, baina letretara mugatuko bagina adar bakoitzak edo identitate bakoitzak bere bide propioa egitea, eta zen horritan da importantea berriz elkarren artean ere antolatzeak. Ez dakit hor baden klaberik, behar den orekarik, biak diren bateragarri.
Ba, komentatzen egon gara eta ikusten dugu bi aldetatik garrantzioa direla biak. Alde batetik, pues, letra bakoitzako kolektiboaren barrean dauden talde bakoitzak izatea haien espazioak, pues, hausnartzeko, elkarlaguntzeko, ze batutan kolektiboan dauden pertsona asko zertintzen dira nahiko bakarrik. Ze egia da, pues, askotan ez dituzela sareak LGTBI pertsonekin. Orduan bai ikusten genuela alde batetik polita dela eta interesgarria eta beharrezkoa saretzea letra berdineko pertsonak eta haien artean elkar laguntza sustatzea ze dituzte bizipen antzekoak, baina bestetik kolektibo osoa dago zerkatuta gauza berdinekin. Pues, eziketan, gizartean, erakutsi gude daudela bakarrik bibide, biera, eta bakarrik egin daitezkela bizi horrela. Orduan, bai ikusten genuena, pues, alde batetik kolektibo txiki bakoitzak izan behar dituela bere espaziak, baina bestetik guztiak elkartu ze zerkatzen gaitu gauza berdina. Esan digutela daula, berau bat, jarraitu behar dugula, eta egon behar garela horretan. Orduan, pues, bai, pues, ni biseksual izan da, saretuko naiz biseksualekin, baina interseksualek ez badute babesa, o ez badute lortu baiena, pues, naiz eta nire, claro, osea, o ere bai komentatzen genuen, ez dela berdina bizitza Iruñan, o izatea migratua, orduan, bai, guretzako dela garrantzitsua, pues, kontutan izatea puntu ezberdin txiki guztiak, baino aldi berean, interseksionalitate hitz hori, bueno, pues, kontutan izatea, pues, gure taldean interesgarri iruditzen zikitzaigun Palestinarena, pues, eske Palestina ezin dugu alde batura gutzi, gure jabete honetan, ze ere bai da gauza garrantzitsu bat. Bai, guztiz, bai. Badago, alik gehien kabiarazteko asmo bat, ez? Esan nahi dut. Bai, Sare horretan, bueno, kabitzen da askotarikoak, eta, eta beraz elkarren arteko lan horretan. Ikasi ere ikasiko da, gainera. Ez bai, bakarrik lagundu, ikasi ere ikasiko da. Bai, lehen konbetatzen genuen, pues, agian gauza ezberdinak zeharkatzen gaitu zela, baino gero badira antzekoak diren gauza. Orduan, prozesu honetan, pues, ere bai ikastea, ikustean, gure kideek zenolako bizipenak dituzten, eta guk zer eskaini dezakegu taldean, gure taldean nahiko anitza da, pues, adinagatik ere bai, igual pues, bazaudete beste leku batzuetako beste pertsonak, orduan pues, prozesu horretan egiten da como lanketare bai, espazio propioan. Eta elkarria beraztuko zaiola, pentsatzen dut. Eta saretzearen garrantziaz ari garela, aurrekoan beste referente feminista handi bat Euskal Herrian izan zen, Silvia Federici, eta berari entzun genion, kasu honetan feminismoari lotuta kerez banaiz, borrokan sortzen diren sare afektiboek indarra ematen digutela. Txipenetik, beldurretik eta etorkizunarekiko kezkatik ateratzen laguntzen digutela, eta sare hoiek direla borrokan jarraitzea albidetzen digutenak. Hortaz, galdetu nahiko nizueke, saretzearen kontuan jarraituz, zuentzat zer garrantzi duten sare afektiboek zuen borrokan. Ba, lehen, bueno, ba, aurtengo egitarauen ez, islatzen saiatun gan bezala ez, ba, alde batetik badao hausnarketa kontu hori, eta bestea, ba, gorputzetik ez, edo desiratik, ez dakit, aldarrikatzeko edo borrokatzeko gogota behar hori, ze hori, beti pentsau izan da, ez, nik uste, edo badaukeula olako egitura dena hausnartzekoa, dena irakurtzekoa, eta azten zaigula azkenen gorputzek ere erdigunen jarri daizkela kasu askotan, eta erdigune bat izan daikela pentsamendu bat bezain apurtzaile, ez, kasu batzutan. Eta are gehiago disidentea baldin bada, ez. Hori batetik, borroka tresna modua edo, eta gero bestetik ere, ba, gozatze puntu hori, ez? Eta guk oso beharrezko ikusten dugu gure kasun, ba, dibidez guretzat babesgune ez dien lekutan eta ibilizan balimagea, ba, beharrezkoa ikusten dugu, ba, babesgunek sortzea hain zuzen hortako, ez? Ba, lasaitasunez ibiltzeko, elkarrezagutzeko, elkarrekin gozatzeko, ez? Eta batez ere, nik uste, epaituta ere ez sentitzeko. Ze pai hori beti dago, ba, naiz eta lagun oso irikik izan, hola? Ez? Elkarretzeko. Ba, aliatuak hemen. Bai, hori, baina, bueno, ba, oso erraza da, ez? Begira da epaitzaile horretatik aitzea. Eta, bueno, gure artean ere bai, eh? Osa, ni naiz lehenengoa, bueno, desera ikitzeko gauza asko ditutena, eta oraindik ere lanketa horretan abiena, baina, bueno, beharrezkoa. Eta elkar zaintzeko ere pentsatzen dut, ez? Adibidez, oroitu gara Gasteizen iazko ekainaren 28ko manifestazioan leloa izan zutela, zaindu dezagun elkar fasismoaren kontra, ez? Eta iruditzen zaigu, bueno, indartsua hori ere. Zaintzaren
afektiboaren alpartetik ere bai, ez da, eta zaintzaren parte hortan. Bai, osea, horrekin lotuta lanketa saiatu egin gara egiten, posa, ez, festetan protokolo moduko bat egin genuen Iruñan lan egiten duen beste kolektibo batekin plazeratuk ekarri zigun protokolo moduko bat, eta festetan ere bai egotea protokolo bat erasoekin, eta barne lanketa bat egotea, pues, hainoak komentatu duen bezala guk ere bai lanketa egin behar dugu, eta espazio seguro horiek sortzeko guk ere bai joan behar gara birlantzen ez, pues, igual kolektiboan dauden pertsona hori espazio seguru batzuk ematea. Orduan bai, zaintza izan behar da ere bai, pues, hausnarketa egitea kanporantz, eta ere bai, netzako ikusita, pues, barrurantz ere bai. Eta horri, markatu gehitzeko, osasun mentalan kontu ez, askotan hori ere zaintzak badakarrela ere, pixkat, edo elkarre zautzen zanen, ez, edo nik uste kolektibo baten parte sentitzen zanen, etza hain arraro sentitzen, edo etza hain lekuzkanpo sentitzen, eta horrek ere nik uste, bueno, ba, osasun mentalai dagokionez ere, badakarrela onura ez, eta hor ere ezin dugu aztu, osasun mentala badala ere, ba, kolektibon barrun ere nahiko, bueno, kontua, gatazkatu edo zentrala, ez, edo lantzekoa. Eta. Bai, eta, osea, militantziarekin ari ginen lehenizketan, banaka, batera, o guztiak elkarrekin, ekainan ere bai ospatzen da orgullo loko ezakititzen euskerara. Aurten bueno, ekainaren zortzian. Horregatik, orduan guretzako ere bai garrantzitsua da urtero, pues, haiekiko babesa ematea, ze naiz eta igual guztiak ez izan, o bai izan, oso lotuta dago, ze kolektiboa, pues, bakardadea, depresia olakoak, oso lotuta dago. Bai, enuke salto egin nahi beste gai batera, geixiago harakatu gabe, bueno, batu ditugu plazera, gozamena, eta pixka bat araseago, bai nahi nizuekela galdetu ia zetoki, bueno, aipatu duzu ez zetoki behar duen, ez da, edo tokia behar duela plazerak ere, aldarrikapenean, sexu genero disidenten aldarrikapen eta borrokan, pixka bat araseago, ez dakit, aldi berean zetoki behar duen beraz, eta igual, ez dakit, ekainari begira den, edo orokorrean, baina arrotasunak eta ospakizunak, ez? Horrek ze toki behar duen, esan dut arrotasuna hitzarekin eritzen gara bueltaka, eta dagoeneko, bueno, B mafiasekin hitz egin dugu, pixka bat LGTBI komunitateren egunaren arira sortzen den merkantilizazioaz, hortaz baino gehiago diot arrotasun sentimendu horrek ze toki behar duen zuen ustez edo ospatzeak honetan guzian, zakit, eh? Bai, hor pixka bat ez bururatzen zait betikoa, ez? Justo lehen aitu gaina honen inguruan diziten efemeriden kontuk, ez? Ba, zer ospatu, zer ez ospatu, zer dakarren, ez? Eta kainako eta zortzi ere, ba, efemeride bat da. Eta ez dakit, nahi iruditzen zait, bueno, arrotasun ez, ez? Ospatu behar dela edo badala egun bat arro sentitzekoa, baino gehiago igual aurrea bida erreferentek sortu nahi izate horretatik, ez? Ez hain beste egun horretan ba gaur bai arrotuta joan naiz ezagita. Arro joan naiz lanea, zai boiera naizela esangoet ez hortik, ez? Baino gehiago bai igual efemeridek, ez? Baliatzea hortako, ba erreferente horiek sortzeko edo horri lekutxo bat iteko edo ez ahazteko, o sea, jakiteko hor segitzen dugula, ez? Nolabait, baino nahikoa dos gaude, nik ustet. eguneroko zerbait dela, ez? Orduan, ez nuke ulertuko ere eraberen, bere urte oso baten zehar ez zer ez iten ez don batek, egun hortan, erabatarro kalea ateatzek, ez? Orduan, eretzako, bueno, arrotasun hori joan behar da lotuta eduki politiko batekin edo hausnarketa batekin. Beitu, horrekin lotuta eta ez dakit honek lotzen dituen arrotasuna, hau da, arro izan beharra, bueno, zarenaz, ez? Nor bere identitateaz eta aldarrikapen politikoaz, baina ni nizukela galdetuta hau ja, igual, bueno, okurritu zaidalako egunotan, torrezkik burura zenbait esaldi, akaso, ba, bueno, maiatzaren 17aren bueltan, edo ekainaren 28aren bueltan, pixkat altuxiago entzuten diren esaldi batzuena. Ze uste dut, jende batek ez dituela oso gustoko. Adibidez, diogunean, diozuenean, edo bollera da bide bakarra, ez? Bollera da bide bakarra, edo inoiz ez da berandu bollera izatea erabakitzeko, hor bada, ez, baina nik uste hor badela, arrotasun positiboan ari naiz jakina, eh? Positiboan aldarrikapena eta arrotasun bat batzen dituen esaldi batzuk. Eta horiek diren justu, jendea gehien aserratzen dutenak, kasu batzuetan, ez? Ez dakit nahi nizuen galetu pixkat esaldi hauen inguruan, ze akaso haiek deseroso sentiarazteak badu, xarma ere, eta hori da asuntoa. Nik nere ustez, esaldi horiek zentzue dute politikok dien einen.
Orduan, ez, pixu hori ematen zaien unetik eta borroka batekin lotuta dihotzen einen, badute pixue eta ziurraski, bai, ba, deseroso sentiarazten du jendea inzutzen horregatik, ez? Ezakit Nikola sentitzen dut, ezakit maitek zalantzak ditut. Nik uste te boiera da bide bakarra, osa, nehi momentu jakin baten, ba hori, ez? Atzerri non nintzen urte askotan, bultatu nintzen, eta osa, boiera izanik ere, esaldi hori horrekin ez nun batiten gehiegi, ez? Niretzako ere bortitzegi izan edo zakite irutzen zitzaiten ez zitzula bere baitan jasotzen beste hainbeste disidentzi, baino gero ulertu dut horren atzetik badaola, ez? Garai jakin baten kokatzen den testu inguru bat eta borroka bat, ez? Eta boiera hitz erabiltzen den horretan ez dala orientazio baten ingurun, nahi dala identitate baten ingurun eta identitate horrek jasotzen do hain zuzen hori, aniztasun hori, eta disidentzia hori, ez? Eta heteronorma apurtzeko gogo hori. Orduan, hortik bat iten dut. Agian hain zuzen ere horregatik deseroso jartzen dute zenbait pertsona, alako esaldiek duten kargaren gatik. Bai, nik uste dut baietz. Baina hor, nik uste dut, segun eta ze ikuspegitik jasotzen dezun esaldi hori, osea, eduke politiko horretatik jasotzen bazu, deseroso sentitu araziko zaitu, hain zuzen horregatik, ez, dauken karga horrengatik. Baina pertsona batek esaldi hori irakurriko balu bakarrik orientazio puntu horretatik, ba ere deseroso sentitu arazi dezake, baina sentitu dezakelako bere disidentzia hori, ez? Ez dela kontutan izaten. Ez dela kontutan hartzen, ez? Horregatik irutze zait, ba esaldi horrekin badala oso bueno, kontutan hartzekoan nondik datorren ez dala beste gabe sortutako esaldi. Hauek bi adibide baizik ez ziren, baina bueno, aldarrikapen alakoen edo ikusten denean norbait disidentzia batean eta arro dagoela batzuei, ba sentiatzen dielako alako azkura bat, hori izan nuen gehiago bai, eta alako esaldi bai. Zuzenak direnean, gero nabardurak izanik ere, eta interpretazio bat edo bestea behar badute ere, ba bueno, sortzen duela jende batengan alako zirikatzen duela. Zer iruditzen duela mabertzula lotxarekin, zure etxean. Eta bueno, hoien kontrakiteko baliabide tresna bat badelako behintzat. Noski, bai, bai. Solasaldia hasi dugu esanez, garaigo gogorrak eta ilunak direla, olatu erreakzionario eta LGTBI fobiko beldurgarri bat ikusten ari garelako, baina zaintza, destira, ospakizuna, arrotasuna, eta alako hitzak ere askatzen ari gara, biolentzia handia pairatuta ere, disidentzietan badelako ba, beste orainaldi eta etorkizun batzuk imaginatzeko eta sortzeko aukera eta ahalmena. Eta hain zuzen ere, ideia hori aldarrikatu nahi du zinegoak jaialdiak aurten. LGTBIQ+ nazioarteko zinema eta arte eszenikoen jaialdia da. Ekainaren 24tik uztailaren batera eginen da Bilbon eta queertopia kontzeptua hartu dute lelotzat. Hau da, eraiki eta bizi nahi dituzten espazio hoiei queer utopiak edo queertopiak deitu diete. Festivalaren kartela Dom Campistron artistak egin du, queertopiaren ideia hori islatzen du kartelak eta egiak berak azaldu digu nola ulertzen duen berak kontzeptua. Entzunen dugu. Enetzat, queertopia bat litaike, ez gehiago behar izaitea definitzea zure burua. Nikola definitzen du dea queertasuna eta beraz hori litaike zure generoarekiko edo zure seksualitatearekin ere. Ez gehiago behar ukaitea zehaztea jender eta jendek ez gehiago kalde egitea. Eta hori edatuko nuke ere bertze ahluetara, beraz ez bakarrik zure bizi intimoaren gainan, baina ere adibidez anistasun hori onartzea zure lanean, adibidez diendeak ulertzea ez girela lauki batean sartzenan, eta denak baitugula hainbertze gauz egiten alditugunak eta hainbertze gauz maite ditugunak. Eta gure izaitak biziki kompleksuak direla hori begira. Beraz, queertasuna pixka bat edatzea bertze gure biziaren alde guzietara. Queertopia bat enetzat litaike judia mendurik gabeko mundu bat ere. Anistasuna hori partneratua izaitea,
jendek denak, gizarteak urokorki. Eta ulertza ere aldakorrak girela, eta biziki umtsa dela ere biziaz aldatzea, ikuspuntuz aldatzea. Ene ustez, aixez askeagoak izaren gintaizke, hola biziz. Nola irudikatzen duzu zuek queertopia? Manik ez ergutxe hauket gaitzeko, egi esan, esan du nahi. Bai, ba, justu hori, zinegoak zea, festivalen ingurun irakurri nun ere, bueno, esaldi labur bat mundua eraikitzeko beste modu bat. Edo ez, islatu nahi zutela, azkenen da, beak, bueno, deskribatun don hori, eta ordun ba, guztiz ados horrekin ez. Baina, bueno, nik uste dut ez deula ikusiko, edo nik utxin ez ez dutera inundik ino hori ikusiko. Bueno, igual, herri txikietan, en plan autogesto, lako zeo zer, baina. Ez da ere. Hor beste paie batzuk eta beste... herrietan. Oasi txikiak ez da. Okerra da naiz, iaz justo joan den denboraldiko azken saioan, itzegin genuen biseksualitateaz, eta hor oasi kontzeptu ateratzen zen, non edo non, iruditzen zait, edo hor memoriak ez bait fallatzen, igual, behintzat helburua izan berko da, ez? Astea ikus dadin. Ba, igual gure komunitate txikietan, bale, pues herri txikietan ez baino gure komunitate txikietan holakoak bai joatea sustatzen eta niri interesgarria iruditzen zitzaian zen aldaketaren hori. Pues ikustea sexualitatea dela prozesu bat bakoitzarena, orduan izatea erreferentean hitz pilo bat eta ikustea bizi dezakezula zure bizitza identitatea o sexualitatea dena delakoa, pues joaten den moduan. Orduan netzako hori zen, como jasotzen duan hori, pues, aldaketarena. Pues, aldatu daitekela, eraskotakoa izan daitekela, eta ez duzula zertan arau baten barruan jarraitu behar, o zure eredu guztiek egin duten hori jarraitu behar. Ordan netzako. Pues, ojala egotea olako oasiak. Beraz, helburu balin bada beste mundu batez, bestelako mundu batera ikitzea, ez, queertopia inoiz izendatu alko dugun hori, baina genizuela galdetu eta honekin solasaldia bukatzen hasi. Ze erronka nagusi dituen LGTBIQ+ mugimenduak, zakit datozen, zakit egunetarako esan berden, ez gehiago gali hilabetetarako, urteetarako, edo zein luke, beraz, zein behar luke izan elmuga utopiko hori, ez? Utopikoa edo ez, baina elmuga. Manik lehenengo elmuga baino, lehenengo erronka bat jarriko nukena izango litzeke norbeak, ez, hausnarketa txiki bat itea ditun privilegion ingurun, bai individualki, bai bere kolektibu txiki horren barrun, eta gero gizarte modun, ez? Eta nik uste dia, hortaz konstientezean einen, ordun, igual, akaso, ez dakigu, hasi gaitezke beste zerbait lantzen, baina nik uste te lehenengo pausa badala norbean privilegion hori, aztertzelan bat, ez? Hori modu individualen hasteko. Ez dakit zerbait gehiago, Maite, zu? Bai, osea, lehen komentatzen genuen zer, adibidez, institutoetan egon naiz ni tailerrak ematen dorrela eta ikusten nuen, ba, gaur egun igual gazteeko bakizkitela kontzeptua, baino askotan gertatzen dena da, naiz eta kontzeptu hoe jakin barne lanketa ez da egiten sakona. Orduan netzako lanketa egin behar dena da super sakona. Joatea como kapak entzen eta egitea gauza sakonago bat. Esan nahi duena da, egiten den lanketa kolektibotik izan behar dena, pues, gutxinaka egiten den gauza bat, eta pues, tantaka. Orduan, aldaketai joakongo da izaten handiagoa. Ze bestela uzut geratzen magarela askotan kontzeptuekin, gauza mentalekin, eta lehen komentatu duguna da gorputzera joan behar garela. Orduan, pues, bai, sortu espazio berriak non seksualitatea holakoak bizi daitezken beste era batean. Netzako da hori helburu bat. Bai, eta gauzak ez emantzat ematea. Ere, hori oso beharrezkoa irutze zaigu, ez? Eta batez ere hori, elkarrizketan hasieran esan dezuen bueno, merkantilizazio kontu guzti hori pinkwashinga, ez? Ba, azkenen egia da diru laguntzak ematen diela, adibidez, guk diru laguntza jaso ditugu gaineko egitarau sortzeko adibidez, babes instituzionala kakotxa askon artean ematen da, herrialde honetan beste batzukin alderatuta, ba, asko zobeto bizigea LGTB eskubidei dagokienez, baino ezin da inoiz ez erremantzat emanez, eta nik uste ba Maitek esan duenarekin lotuta, ba, batez ere, bai, ba, nerabek, edo dozeinek ez, ba, pixkat hausnartzean nola iritsi gehan honeaino, eta zer ez galdu aldan dena. Eta
galduko dan ziur, ba, moitzen ez balimaga, eta horren baitan, ba, gure barneko basaretzea, ez? Ze horrere, iguale datozen belaunalditan ikusten aigea, edo, bueno, nik ingurun entzuten detenen arabera, nahiko berakada, ere, saretze horretan edo, ba, hain zuzen horregatik, ba, borrokako grin hori edo desagertzen nahi dalako, ba, irutze zaigulako, oso ondo bizi gehala, ez? Eta pixkat, hori, ba, hori izatea, foko hori pixkat, arreta hori etorkizunea behi da, eta nik ustet. Hoxe, esango nuke, zakit. Ederki, bueno, hementxe utziko dugu, Maite Morales eta Ainhoa Hierbe, mi esker tartetxo hau hartzeagatik eta gure gana etorri izanagatik, plazera izan da, ba, zuekin ikasteko tartetxo hau hartu izana. Zuei, konbitatzeagatik. Eskerrik asko. Mi esker eta laster arte. Mi esker. Ahotsa emanez, arro sentiarazten laguntzeko, egin berria laguna, egin berria laguna. Ba, orain bai, heldu da agurtzeko ordua, Uxue. Bai, eta oraingoz azken aldiz agur esatea tokatzen zaigu, eta lehen esan dudan moduan aitortuko dut, gustura hartuko dut HDena, baina zimiko pena txiki hori ere sentitzen dut, dagoeneko. Bai, nire ere bai, bai pena pixkat ematen dit bai, ze faltan botako dut bi astein behan behin hemen biltzea zurekin, hemen parean ditugun Lara eta Olirekin ere bai, eta bueno, egia esateko batez ere mikroak itzalita daudeneko ratuak sumatuko ditut faltan, egia esan. Piztuta daudenekoak ere bai, baina ez da, horiek ere bai. Bai, ze irudipena dut askotan denbora gehiago ematen dugula mikroak itzalita tartarrean, eta prestatzen, eta osnartzen, eta izketan bai, grabatzen baino, eta ongi dago aitortza hori. Bai, eta oso gustora. Ba, tira, Uxue, Oli, Lara, mi esker denboraldi honetako momentiko guztiengatik, eta zuei, entzuten gaituzunoi ere, ba, mi esker, noski. Bueno, eta baita podcastetik pasatu zareten ahots guztiei ere, elkarrezketatu guztiei. Mi esker bai, ez dira gutxi izan, ez da? Hemen izan direnak, ondoan izan ditugunak, eskerrak emanen dizkiegu baita ere atzetik behar dugun babesa ematen diguten Berriako lankidei, eta ezin dugu aipatu gabe utzi Euskal Herria Irratia beren etxean goxo-goxo hartzen gaituzterako bi astean behin. Beraz, eskerrik asko haiei ere. Bai, baden-den-den hoi, besarkada handi bana, eta uda ederra pasa. Asko gozatu eta musu bana. Aio!